eskerrik asko etorritaten danoi. Gustatzen zarreri, por cierto, nahiko identio eta sentiu gana. Eta, orduan erderaz, orduan euskaraz salduko dugu, eta listo. Orduan gu gatoz zinean taldi gagu, eta, gatoz gure hirugarren diskua nago orkestea. Diskuin sartu horretik nahi genuke pixket, jale esan du bezala azkenengo lau urte hauetan pixket, lau bost urte hauetan pixket ze izendan ezinean egatik, hori pixket azaltzi laur. Eta orduan, da azken finin biharren diskun kontzertuek bukatutzat eman genituen 2009ko abuztuen Bilboko estenozio kontzertukin. Eta orduan, pixket, lagunarteo birure pixket bajauta zauen taldien bertan, eta ego baitare zeke orduan gitarristi izana, hori zagirak izuen. Oian berrile da biharren diskuen beste, oian gehan lehenko diskoko laukotie. Biharren diskoako oianek laga eta teknikari bezala ibilizan, eta zaun beste partaidea, eskoriatzak uzana. Eta orduan, biharren disku izozkilon, kontzertu hori bukatutzat eman genitulin, pixke lagunarteo biru guztuta zauen, eta baita zekentzako eskoriatzatik bueltak abiltzita etzan olako errezat, orduan pentsa genuen, zekek pixke proiektu alde bat egotzizun, eta utzintzun taldia. Eta orduan, birukote bezala geti ginen, oian beste oier dani, momentu hortan, eta zehiu ginen, zehiu genuen pixke lasaio beste ritmo baten, disko baten presa hori gara, zaiatzen, eta ondo pasatzen, berez naturalak gertetik zaigun bezala. Eta ritmo hortan gehun dela, oian lizazo berriz animazan zaiatza etortzea, modu naturalin, bilak mona gure ez da. Eta berrezen, modu naturalin laukote sortu ginen berriz, zango nuke. Eta horan gehan zaiatzen laukote bezala, eta ikusien arte, laukote bezala zaiatzen hon ginen, eta pentsaen 2012 genero disko grabatzen aztia. Orduan nik iztripua deukin nun, batez Angelek esan duen bezala, eta iztripu horregatik urte bete bateo atzatu horra dukidu.